esaten dena esan hau da, irratia. Bueno, hementxe solasean, batzu esan dute berrikitan, bai, Ignacio Azkoaga, eguardion. Baita zuri ere. Broma nahi ginean, anedotatxo bat kontatzen munilarekiko. YouTubeen sartzen bat zeate, eta sartzen zeate, eta Ignacio Azkoaren perfilon bat edo bilatu nahi balen bat duzue, ateratzen da, ahonatzen munila. Bai. YouTubeen hola gelditzen da, gero, urteak urtea, segatik gara plaztea zaude, parparabetza eginda. Bai, da. Bai, hor kontu izan duzan, munila Donostira destinatu zutelaik, erabat. Telebistatik, irratitatik, eta baita ere diario baskotik deitu zidaten. Orduan, nik esan nion diario baskoko periodistai. Nik bialduko dizut idatzita. Bestela, periodistaekin zuk dizuna, irratin, hemen esandakoa, hanka sartu edo esatu, hor dago, hor ez dago. Baina, beti periodistaekin batzutan gertatzen da, beak moldatu nahi izatea zuk esandakoa, batzuk oso ongi egiten du, oso ongi egiten du bikain, baina bestetan zuk esandakoa pixkat aldatu egin dezakete ere bai, nahi gabe segur asko. Eta bialdu nion idatziz. Eta titularra, interneten agertzen dena zan, para los suyos, Munilla es un hombre querido, cercano y activo. Porque nik banakin besteek ez zutela maite. Eta hori garbi zegoen, nik enon esan nahi denek maite zutenik, ez baitzan egia, hori. Gero aktiboa bai, egia da gizon aktiboa izan du dela, baina hori izan nire titularra. Eta ez da egin marketazio zeangatik edo kenduzun para los suyos. Eta orduan, Ignacio Azkoaga, Munilla es un hombre querido, cercano. Y activo. Eta hor gelditzen da, eta gero, gero gauza asko honak ingo ditu, baina tropeliatu beste egin badu, eta ego dute, bida, honez esaten zuen. Zaude bizkat preso bezala gauzak alde ingo ditu mentetik aurrea. Araian, motzi aldera mantzuten, Alicanten zaten da, dantxeia dago kokatuta, Bai, horre, akabatzen naize faktorian, uste ez da Euskal Irratiko, faktorian da, Ignacio zuk diozu, Munilla izango dela oso apezpiku hona, eta nik holakorik ez dut esan. Esan dut, aukera eman behar zaiola. Harrera, onain behar zaiola apezpiku bezala, eta gero ona edo txarra den, 10 urte barru galdetu, hola esan nion, nik. Baina pixko bat bai, hori izan duzan bai. Bueno, garai batean telebistan ere desen, eta Kalakan, batez ere Kalakan. Oan despeida duzula eta no bat jateatzea, edo zeri buruz atea zinean, dela den gutxi bat telebistan. Aita santuko aurrena deitu zidaten bi batzueketik, eta hiru lau atxatez joan ditzen. Aurrena Francisco Ilzelaik, eta gero ateatzeko, aurrena konklabea zela, eta gero justo fumata txuria ateatzen egunen anegoan ni. Eta biharamonean berriz joan ditzen. Orduan bai, egia da. Urten gara mazkin, eta berak egin gabe, eta hilabeteko kontun lau vuelta. Miramonera. Bueno, entzunanago, gero aipatuko dugu baina Donostira joango zehala, orduan behek ertu askirgo zea, berriz ere, bateko konbiatzen behizute. Deitzen badua, hoixe. Bueno, Donostiko hori ere, aipatuko dugu, orain Donostira berriz ere atzea, jaiotako herrira, berriz ere bueltatu, baina, eske, zu, berroita marrute dituzu, da erdiak hemen dituzu. Hoxe. 25 urtetan etorri zinean zu betelura, Ni aiatu Lekunberrie. Lekunberrie, bai. Aiatu nintzen seminarista nintzen garaien. Ni seminarista bezala egiten ginen, asteburutan joaten ginen ikastera, parrokita. Astelenetik ostiralera seminarioan, eta gero ostiralen bazkalondoan etortzen ginen parrokita, eta igande iluntzera. Eta ni destinatu ninduten 2000 eta bat kurtsoan Lekunberrie. Orduan aiatu nintzen 2000 garren urteko urrin. Aiatu nintzen honea. Orduan bilarika festak ziren. Eta nire maixuak Sotil eta Jaimelena. Izan duzien, bi maixuak. Oan 25 urte, urrion. Ondela 25. Gero ja, urrengo kurtsoan bialdu nintuten Leitzara, eta gero ja diakono izendatu, eta egon nintzen Leitza eta Lekunberri diakono bezala. Eta gero 2003an betelue,
baino hemengo katekesik eta nik ematen ditut Lekunberrikoak. Nik eman izan ditut 2000 urtetik aurrera hemengo katekesi gehienak eman izan ditut. Bueno, gero jakos katekistekin eta hola talde asko, baino talde denak, bada iaia denak pastu dira bintzat, kurtsoren baten nekin, urte guzti hauetan bai. Hortxe beton, seminario ez dara guan esan duzu Iruñekoa. Iruñekoa bai. Hor kontu bat atera zuten gezur asko entzen data eta zu argituko diazu. Ara joan izan duzen nahi zinula ba, setien ez zinulako zure guztoko. Setien ere polemikoa zan, gara egotea, batzuek oso guztoko zuten, beste batzuek aurkako zuten, eta zuen hain gazteak izan izuek izan zilegen zerbait eragina zuen gan, bai, hola apestikoa. Nik apestikoa baino gehiago, ni momentu hartan erabaki nuen garaien, bai, beti apez batzukin da hitz egiten duzu, eta beti aholkuk bat izkizue. Eta egia da, momentu hortan, eman zidaten aholkua, izan duzan, ez joan Donostiko seminarioa. Aholku hori eman zidaten. Askotan pentsatu izan dut, igual hanka sartu tenon horrekin, beti ez da, baina momentu hortan, eta nik ezagutzen ditun batzuk, zeuden Toledoko seminarioan, da nik kurtso bat eman nuen. Eta gero, haik batzuk heldu ziren honea, Iruñeko seminariora, beste nik ezagutzen dituen Gipuzkoar batzuk, eta nik esan nire manijoa, Euskal Herrira, eta orduan zegoan Don Fernando Sebastián, hemen hori izan duzan, el año 98 izan duzan nuen. Eta orduan, Fernando Sebastianekin, nik itzein non da, beak esan zitean, bueno, pues hori, apeztu eta gero igual Gipuzkoara joango teginan presaka, eta nik esan, bueno, nik ez dago eten gotzei, yo no le descarto que dentro de 15 o 20 años esto, pero no, mi idea es, si me hacen la cura aquí, quedarme aquí, Navarra de momento, baina itxi gabe, horako bateik. Eta hori izan duzan, eta hori nik seminarioa ia guztia egin hemen Iruñan. Horregatik kurtso gehiena bat izan ezik, beste guztiek egin ditun Iruñan. Ez que horregatik, bizkar sorpresa eman deu, iruditzen zizaigun oso gertu, beti, hor, Larran Bedere eta zu, eta apezpikoak, eta Iruñen ondo ikusia zaudela, eta guk fondo ez dazkigu gauzoi guztia da, komentario grateatzen dienan, gornatzen gera edo gu askotan, eta beti Iruñen gertuan zinela kostun bat, hispana ondoan, eta entzun ginean, Donostira. Esan ginen, pues mira. Kontue pixoat, nian jaio nintzen, nahi izan daukat familie, eta txikitana bizitu nahiz. Baina egia da ni, momentu hontan, hemengoagoa naizela. Nik arrozagoa da Donostien egotea, hemen egotea, baina nik ezagutzen denan jendea. Eta txikitandik ezagutzen dudan gazteek, eta ezagutzen dudan herrik, batez ere hor die. Esan dugu neangoa naiz, eta egia da sekulan ez dela utzi, baina ni oso hemengoa naiz. Eta hor, apeztu eta urte gutxita, nahi orduan zegoan Uriarte Donostien, apeztitu, Jomari Uriarte. Eta harrek proposatu zituen Donostira joatea, baita ere apez bezala. Baina nik orduan ezezkoa esan nien. Ezezkoa esan nien, batez ere apeztu berrian izan, nik ere Don Fernando Sebastián esan nion, eta oso guztuan nagoen Beterun orduan. Beterun da nire aurreneko herri ziren, ekiari guztora negoan nien, Beteruko jendekin, Beteru, Azkarate, Araizko jendekin, karagarri esperientzi poliki izan duzan, apez berritan area joatea. Eta orduan, enon planteatu ere, ezezko esan nien, gero Munilla etorri zen, eta nahiz eta nik defendatu, behin ere ez ziten area joateko konturik proposatu. Beak 10 urte eman zituen Donostien, eta baina nik ere behaien nio sekulan deusa esan. Azken finean, nire hemen oso gustora ondu naiz, urte guzti hauetan, eta ez dut inongo premiarik sentitu hemendik alde egiteko. Aregio, esan dizudan bezala, oso hemengoa sentitu naiz, eta oso gustora hemen da. Eta gero, beste apezpiku berria etorri da Donostira, dena 2 urte eta, jasik jai urte nik uste, 2 urte eta erdi, horako bat, nik uste, abendun sartu zela, 2022, eta ue, izautu nun, abendun sartu zen, da ni urtero joaten naiz San Sebastián egunen, Santa Marin egiten da meza nagusia. Ana apezpiko guztikin, Uriartekin, Munillain da, orduntxe izautu nun.
Eta beak hor botazu nola, jo, bazu Donostiko izan da, bakizu hemen ateak zabaletik iten, komentario, sakristiko komentario. Eta gero, oindela 2 urte, iraian, deitu ziten, telefonotik, beak. Telefono hartu eta, Donostiko apezpikoa naiz. Nire egon Filipinatan harrapatu nien, segun. Hoi, eta orduan esan ziten bai nahi zula nekin hitzein, eta, Filipinatatik bueltatu, eta joango naiz, eta hala eginen. Eta harrekin hitz egin, da orduan bai proposatu zitela, ja modu oso serioan, esan ziten, nahi duke etortzea, hemengo tribunalean, da horako lan batzuk, eta zehar batzuk, eta beak premia zegoala Elizbarrutin, apez gutxi dela, eta gero nahi zula nire perfila eta Elizbarrutin. Eta esan nion, pentsatuko nuela. Eta hola du naiz, 2 urtez. 2 urtez, bueltaka, zer egin, bai, ez, eta azken erabakia, bai ezkoa izan du da. Enagitze izan da zuen, egusten nahi nahi Fernando Prado Ayuso. Fernando Prado Ayuso. Ez da balen guzo izango Ayuso enosaba. Ez dut uste. Balitik txirendura ere. Bere sarrerako egunen, Madrilen ondu zen, bere sarrerako egunen. Bilbon jaioa. Bilbon jaioa, baina Klaretiarra eta ni joan nintzen, gombidatu ninduten egun hortan, bazkari bat nintzen Donostiko seminarioan. Eta hendu zen Carmena. Hendu zen alkatesa izan da, Madrilegoa. Ayuso ez zegoen. Carmena hendu zen, bazkari batan. Gaina gusten dut jasorekoa dela, hondikan, 56 urte. Hori bai. Zure, zu baino ilusioa, baino... Antzeko. Bai. Orduan, Altzeneako pentsatu duzu pilo bat, eta naiz hemen hain ondo ikusia egon, irian zaudela, badakizu, oan ez dakit herri honekin aldatu dira gauzak, baina... Hemen herritan oso gustora, eta baita ere ekipo egin da aldortatik. Elizbarrutin baina ez pentsa, hori pixkat ere leyenda gehiago da. Horren ongi ikusi nagoen... Bazan kontutxo bat, etzinela hain ondo eramaten zeagin. Esto Garziandiarekin. Web alentzira bialdu zuten, baina ez dakit oendik ez dute dan asko sartzea. Etortzen da asko, Anaia daukazan bien ere, eta ez dakit alentzinarek amaitu duen, edo da inpas bat, edo harako gertatzen dien zirkunstantzial gontuak, ez dakit, harritu ziren eitxea alentzira nio bialtzea gizon nuen, baina hori ere oso gertu zegoen, zala... hori asko zorago, eta hola. Ez dira gaizki moldatu, da? Izan zuen zuen difentzik, pixka bat, pandemia garaian gertu zineten pixka bat, ez dakizu, ez dakit, Arrek bezaken, arrek nola zan, arrek Samiel, era bat posiblen etorri nahi, eta zuek ez ikusten orduan egokia zanik, gaixotasuna zeon moduan, maskarakin danak, eta hor gogoan dut difente, pentsatzen zuen. Eta beste gozetan, baina normala den bezala, nik uste dut ez, bai, gure diferentzik euki ditugu, kontutan minio beti ongi xamar bezala. Nire aldetikan, bai, nik Mikel bintzat estimatzen, goen dela hilabete pare bate, Erroman topoen ginen, eta oso ongi oso jatoko, Mikel, bai, nik uste dut biozuna, bai, honea izat etortzen dela. Asko, ez du bela bandatzen dut baria. Bai. Bueno, pues horrela Donostiko bida, gero aipatuko dugu hori. Bueno, orduan aipatu dugu Betelun hasi zinala. Niko gandet Betelun gainera oso izaguna zinan zu gazteriekin, aleginak intzinu zinan. Zu ze ideiakoa zinan, ze horre de gaztea zinan. Claro, 25 urte. Oso gaztea. 28 oso gaztea zinan. Zu uste zinan, zure desioa edo zure ametxea ere, gazteekin horrela desarrollatu ezkeo Elizako nirogak eta pixke bat, kanpokoak eta Elizako eta barruak eta fedeak eta horrela posible izango zala da fedea eustea, posible izango zala gazte horiek ere Elizbarrutian sentitzea beraiek atrakzio bat edo horrela zuen ideia hortakoa zinan. Bai, pixkatu izan, nire pentsatzeko modua bai, hori izan eta da, gero egia da praktikak erakustizula, pentsatu baina asko zazere zailagoa da. Baina egia da, urte horietan, nikun 28 urte. Eta orduan, katek esin zeuden gazteekin da, baina plan piluk ere egiten genitu. Horko apez etxen da,
kasi larun batero, etortzen ziren mezeta. Bezperako meza eukitzen gino, eta normalen bezperako mezan etortzen ziren, korun jartzen ziren, mutil dazte sail bat, eta gero etxena afaldu, eta gero PlayStationa, eta ping-ponga, eta oso gustora, eta gero, bai, egia esateko... Etxea da, zutzen, alegin behar txondu zan, da, gertu hortxere bai, eta bueno. Gero, ni uste, gaztea gero desarrollo bat izateu, bai, eta auskalo zeinek ez daki berriz ere bueltatzeko beraiek hango ondo pasagan egu dituz. Ni betzat, gazteekin da, amistade oso polite mantentzen. Kartzen da, autokatzen da. Gero badakit tokatu zizaizkizula da, garai txarrak, gero zure apaiza batzue, portaera txar bat egin zituzelakoz, ez zuten denak ikusten zituen gaizki gazteekin apaiza bat egustea. Hor izan duzen rollo txar bat, egia esan okerra hundikoa, eske nik uste dut biktima bizkat izan duzen zinetela apaizak askok, bueno, beste batzuek txarteri batzu egin zituztelakoz. Baina denak ez bada saku berean sartu, hori. Imposiblea baita. Eta bueno, gainera lakra bat, askotan zu hemen argitu izan duzuna ba, zuen zarako izan duela ba, una pesadilla. Gorra da, tristea. Maten du orain apaldu dala pixke bat, nolapait garbitzen eta pixke bat, bai, aidala, izan zen hori pixke bat, ez? Borondatea hori da. Beti egongo diazeak, baina borondatea bintzat hori da. Baina, bueno, zu airoso ateatzen zinean beti gora, Ignacio, gora beti, horrela jendearekiko eta estima hundian, zengatik nik uste sentitu izango duzu, barruan jendearen estima handia, ez? Nik bintzat hori beti eta leku guztietan esan izan dut, nik sentitu dut, tenetik egongo da ez da, baino oso ongi tratatu izan du nahiz. Merezi baino hobeki, oso ongi tratatu da, eta edade guztietako jendekin. Batzuk egongo dira, baina normala da bezala, baina nik nire sensazioa eta leku guztietan nola esan izan dut, oso ongi tratatu da, oso giro polike, egibo da tabernan edo kalen edo frontoian edo mendin edo hemengo jendekin nintzat oso gustu da. Bida. Eta espero dut ala segitzea ere. Bueno, atzea joan ez berriz ere, bat ezkoz duzu azpirmarratuko, azken batean asko izango zinuzelagoz, apaiza veterano aie guztiak danak erakosiko zizuten. Barruan batek barruan ikeragarrizko, ez dakit, gelditzen zaizu pentsaera bat, arregesan daukaluku bat edo arretxek ze sakontasuna zuen bere hitzetan edo lako zerbait baduzu bakarro bat, bai? Netzako pastoral mundun, parroko izaten, bi maixu onginak izan du dira Don Jesus, Alberena eta Sotil. Gaina, bik oso diferentek, oso komplementario. Eta netzako bi maixurik onginak izan du dira. Izan du ditudan beste gehiago izan ditut, Jan Bautista erazokekin ere ikasi ginen, baina netzako markatu ginduten bik, izan du dira Don Jesus eta Sotil, bik izan du dira. Don Jesusek zeuken lehengo lasaitasun hori egoteko, baita ere nola predikatzen zuen da, motxaino sakona, eta nola ezautzen zituen denak, papera hartuta boligrafoa, eta ez da gizera, laroita zortziko kintakoak eta denak izena bizenak, gurasoak bizenak, monjaioak ziren gurasoak, dena, memoriz. Eta gero, Sotil dauken gertutasuna jende guztiekin denak ezagik, dena lagunak, denak. Eta horrek ate asko zabaltzen nahi ditu jendea, kin beste modu batera tratu edukia izateko. Hori, Sotil batek erakuskiko zizun, udan bertan galtzamotxak eta atorrak haribino batekin, edo dantzara lekura edo konbiatutako bazkarira joan eta mundu guztiak egin dantzan, hombre, bada beste modu bat apaitzen duteko ere. Aurreneko asteburua, hoxe izan dutzen esperientzia. Esan izan bezala, 2000 garen urtean urri nahiatu nintzen. Eta pilarika festak ziren, justo asteburu hor. Aurreneko gauze, aiatu eta Sotilek, jubilatukin bazkaria dauko. Eta zu diozuna, bazkaria gugatu, eta orduan hemen Julian hortan zan, eta hortxe dantzan. Eta gero, behar amonean beteluko kuadrilako egin afaria. Eta gero, baita ere goizeko meza erriken, eta nengo pilareko meza nagusia eta udedena, benetan, horren asteburu izan duzan, bueltatu nintzen,
txoratuta. Hori da. Hemendik. Ze polite, ze gustoa. Polita. Bueno, gero hortik aurrea, pues, alegindu zera, nola, apaiza guzti bezala ba, pues, ere eusten da, oan beti hona etorri izan duzan gara guztietan Ignacio izan duzu, ez dala gehiei ere estutu behar gauza horiekin. Garaiko izateia da, bolada izateia da, bakutsa gataria, temploa erikia dago, danantzarako, eta gauza ederrak den artean egiteko ere pronto, baina ez zehar, inola jarri izan du triste edo apegaturik. Mantendu, nik uste dut importantena garai hontan, moda bestaldera dijoa, baina eustea. Eta, kaso etorriko dira, eta hori, eta batez ere etxalopen handikin, Jainkoaren eskuetan gaude, eta etorriko dira, aldaketak eta. Jo, asko biagatu duzu, eta badakizu beste herri batzuk ez pentsatzen duten, da eske mundua iruditzen zaio guri hemen amaitzen dela batzutan, eta eske mundua terriblea da, handia. Eta beste lekutan, badaude batzutan Elize, ikustezu, sendo, eta gaztea. Beste lekutan, kristau dira minorie txiki bat, baina eusten diotenak eba, hori oso politia da, zenbait tokitan ikuste dituzu oso gutxi diela, sinistunak, baina ze giro polita sortzen duen bere komunide txiki horietan. Denetatik ikasi behar dugu. Guri tokatu zaigu lehen hemen denak kristauak izatea eta denek parte hartzea, orain gutxitzen nahi da, batez ere edadeko baino, etortzen bada minoria txiki bat izatea, behintzat giro polit bat sortzea eta saiatzea, mesede egiten, eta etorriko dira. Garaiak aldatu egiten dira, eta itxurak ere bueltan etorrik egia batzuk eta eta badakigu, nola joan da ze desarrollo de hemen eta ze adelanto hauek eta guztia danak ere zera ematen gaituzten. Zu apaiza ere erabaki zinon, 50 urte dituzu eta momentu honetan asematu zinola esanik bizitzera gustora, zer da zuretzako hoberena, erabaki hartu zinoen horretan, gertatzen zaizun hoberena, zer da, hoberena, hola gehien betetzen zaituna. Nik uste dut alde batetik jendearekin eukidezak egun tratua. Biskatapezak alde hortatik, igual mediku baten antzera, edo abogadu baten antzera, jende askorekin tratatzeko aukera dauke. Eta oso jende ezberdinak, eta askok ere konfiantza hundi eukitzen dute, eta hori alde batetik oso politela. Eta belaunaldi guztikin. Gaztek ze gauzek ze modak eukitzeko momentun, ze hitzeiko modue, ze musika hitze duen, ze gaztekin da, bidai asko eta egin izan ditu, edadeko jende lehengo kontu zarrak oso polike da haintzea, eta bai, eta ez dakit zer, eta hemen Don Pedro bere tarbidek, eta ez dakit nor, horako nahi asko gustatzen zait, eta hori oso polike da. Gero baita ere, esperientzi asko, parrakoaren lanak dauzke alderdi oso diferente. Ez da bakarra meza ematea eta sakramentu ospatzea. Baita ere, irakasle puntu bat badu, katekesitan, badu baita ere gestore puntu bat, kasi kontratista esan dugu, obrak eta gestioa, eta orduan esparru askotan lantzeko aukera. Eta gero, lehen esan zuen bezala nire kasun oso aberasgarri izan du da beste kulturak eta beste lurraldek eta ezautzea, baina apez bezala. Beste modu batea sartzen maizea. Osa daukezu bentaja hori, han ere badaudela katolikoak, asko edo gutxi, baina badaude, eta aiatzen za, eta komunidade baten sartuta bezala, ez da bost egunetako, aste beterako joan, baina bazaude hor komunidade baten. Azkeneko viaje Angolan edo nintzen, edo Filipinatan, eta oso viaje aberasgarriak sentidu hortan, ez? Eta gero nahi tokatu zait, hemengoaz aparte, aldi beren, haitu nahiz baita ere Latinoamerikan eta 5 urtez, haitu nahiz, Peru lanen, eta oide oso interesgarri izan du da. Baita ere, Erroman eman ditu 3 urtek, oso aberasgarri izan duzan, Erroman ikusten bai dezu mundu guztiko jendea. Eta klasean dukan bat Madagaskarrekoa, bestea Zailakekoa, bestea Tanzaniakoa, bestea Vietnamekoa, eta oso polike da oide. Eta horako aukerak, oso egia esan. Oida. Munduan, gero psikologo pixka bat egin behar izaten dute, psikologia handia behar duzu batez ere momentu tristetan, momentu txarretan, istripua, geriotzak, ugari joten zeate, oitxuri zaudete, baina
Eriotza bakutsa mundu bata, zergatik haien zarako gu ezan, persona beste maitatzen zana ba, eta bai, nire honek ere hemen, pentsatzen beti aipatzen duten, aipatzen dut momentu tristeena, aurre esan behar, ba, entzule fin bat eri, hemen gurekin beta baten duan ari, eta zueri ere bai, momenturik tristeena, eta hor psikologia behar du, zubitza batzu bilatu behar dituzu, ez da ontoketik. Ez da erresa, asmatzea, baina saiatu behar dut behintzat, familik senti dezala gertutasuna, eta gure borondatea dela, lortuko dugu edo ez, ni hori arintzea. Gero, badizuz ez zaila Ignacio askotan moena izuen funtziotara, hiletan ikusenetara, eta klaro, zure gere errepikatu deno bezala ba, ez deuna izaten gauza bera esan. Baina beti berria bilatzen ere ze zaila, ez? Zaila, nahi eta nahi ez, errepikatu behar ditugu, zenbait ideia. Guk hemen herritan, bentaja bat eduki dezakegu gehienetan jende ezaguna dela. Eta ez zenbat urteak aurrera joan da, gehiago. Ez orduan askotan da, tratu handi eduki dezun jendea. Eta horrek badu bentaja bat, ez da, igual ziudadena, ez dakit, hildako bat dago, ez da, zenbat urte zion da. Baina hemen guk badakigu, eta igual konversazio dituzu pertsona horrekin da, horrek ere pixka laguntzen digu, baina beti nahi eta nahi ez errepikatu gara daukagu. Eta garbi dago, izanuna, eta, personak gero gertu zuen gano handikan gehiago batzen direnak, ez? Edetunak asko dira, gizara batzen direnak asko dira, eta guk ere bai, dauzkau entzule asko, baina deitzen duten naia da zerbait aparta guretzako ere, gurekin harremanetan hartzen direna telefonaren bidez. Eta, klaro, zuego ingertu, hor personak izan dituzuna, denetan izan dituzu, eta adibidez, Juan Jose hor betelunez gizona, ikusi atentzio batekin zueri zerrezpartatzeko, eta hemen lekun berrin ere bai, izanik ez da, estimagarria izango dituzu, Jende asko, eta hori da, nik esango nuke, herriok daukaten altxorra handi bat, kolaboratzaile. Asko daudela, kolaboratzaile. Asko eta herri guztietan baditugu kolaboratzaileek, egizaren alde, baina denak egiten duen borondatez. Borondatez. Gure Manoli, ere, ze propaganda. Beste lekutan ikustezu daudela, Eliz aberatsak batez ere, estatu batutan, Alemanin dagoakotan, Elizak dirua duke, eta izaten dira soldatak. Lanpostuk. Baina hemen dena, guk dena, voluntario egin. Hori da, bolondrez danak, estima biak alderri. Euskara ipatu behar dizut, nik Jesus Jaimarena esaten ziren, nik berroi urte pasatu ikut hemen, eta nik lekun berrin nahi nuen euskara gehiago, euskara indartsuago, Elizan bai izautu inberdalekun berri, bai zu belaunaldi batek utzi zuen euskara hitzeikez oso-osoan, eta eskotan, eta klaro, gero prozesu bat etortzen dago berreskuratzeko oso zaila. Zu giren zaizu nahiko ondo eraman duzula, nahiko alegin duzeala ba, eta nahiko alderdiotatik euskaldunak zuri gelik ez da inunik inola kritika txar bat ekarri. Euskara hitzeik euskaratzen. Egia da, oso diferente dela lehitze, edo goizuta, edo askate, eta lekun berri, ez da? Bi errealidade diferente diela. Orduan, horietan, iaian ere lan guztia euskeraz egitea tokatu izan. Denak euskaldun. Negarran hon, baina ez eta uste terderaz denak euskeraz, eta holakotan. Lekun berrin, elebiduna izateakin, ekilibri hori bilatzen saiatu beharra dago. Nik beti, hasi bat egin saiatu nintzen, Don Jesusak egiten zuen gauza berbera egiten. Berak egiten zuen, larun baten euskara gehiago, iganden baino, gero egiten zuen meza bat euskara hutsean ebai monjetan. Egia da gero, apezak murrizteakin aldatu zela hori, ezkendu hori izan duzinan mezak. Baina hori egon nahi zen garaien saiatu naiz. Hiletetan, familik nahi duna. Batzuk tokatu zezkigu euskara hutsean egitea, eta beste batzuk erdera hutsean ere bai, familik eskatu duela. Bestela, hemen elebidun, ni saiatu naiz behintzat, azken urte hauetan, hemen liturgia eukaristikoa eta dena euskeraz. Eta hitzaren liturgia larun batetan izan ezik, Don Jesus bezala evangelioa eta euskeraz, bestea erderaz. Modu hortan ikutzen ekilibreo nahiko ona, nire ustez, lekun berrirako. Nahiz eta euskeraz ulertzen ez dutenak edo ulertzeko zailtasuna dituztenak, baina ulertu gehienek ulertzen dutenak. Baina,
baina erresa guretzen dutenak ere, baina meza osongi segitzen du generalen. Ezpadia kanpotarrak edo, meza osongi segitzen du kantak eta erantzunak eta osongi euskeraz. Oain gero ja, sarmoia eta nik badakit batzuk estimatzen duela erderaz itea. Oain esate baterako mojetan, mojak egondu diran bitarten, meza ematen nun gehiena erderaz, beti euskera pixkat, mojai esan nien, nik pintzela da bat, beti euskera zegoen, aita urea, edo jainkoaren bildotxa, edo zerbait beti euskeraz sartuko nola. Baina gero alde egin duten hontan, berriz ere jarri dugu bestean bezala, nik egiten dut liturgia eukaristiko euskeraz, eta gero hitzarena erderaz. Egiten dugu eguneroko. Por cierto, ya que eta konbentua aipatu duzun, hemen libiziko disgustoa, aurten Elizbarrutian bi izaten ari dira, batza konbentu ustu zanean, da orain naziorik joanean. Golpe handia, eta gehiko ere bai iruduntzait, beraien sentimendu eta bihotzerako izaten nahi dela. Zertan dago hori monjak etortzea honea berriz ere, o kanpotik edo handik edo hemendik, ze probabilidade daude oso gutxi? Bueno, irikia dago. Bi kontu daude, ez? Bi oztopo, bi arazo. Alde batetik, egia da, monja askorik ere ez dagoela gaur. Badaude kongregazio batzuk, baditu denak bokazio, ez da? Baina gehienak daude pixkat erretiradan. Ez ari dira, hemen bezala, Euskalarisek itxi due oen lekun berri, baina dela jabetu batzuk itxi zuen Anizkun, eta itxi ditue ez dakit zenbat komentu, Tolosako ere bai, eta orduan pixka retiradan daude, orduan horietako batzuk ez zaizkizu etorri behar, retiradan daudenak. Eta beste berriren bat bilatzea ez da hain erresa, baina ez da ezinezkoa, ez da hain erresa. Eta gero hor dago beste kontu, komentun propiedadean hauzia esateko, hola beste nire ustez, donazio bat izkundu zen, hemen ez zigarrenan egindako donazio bat, eta nire ustez juridiko eta batzu galdutu eta hala ikusten du ere, redaktatu dagoen modun, tokatuko zitzaion obispoai. Baino, beste batzuk, familiek eta bere eskubidea duke, batzuk uste du haiei, eta hori de argitu beharko da, inorek ekartzeako. Eta hori da beste oztopo, bigarren oztopo bat. Zari saiatu naiz, pixkat komentatzen, eta nire ustez komentua dagoen bezala, badago aukera komunidade bat ekartzeko, oso ongi daulako. Nik beste komentuk eta egia da barrunen, klausurakoa direnean, etzea normalen sartzen, baina ohartzen zen. Nola dauden komentuk. Eta hemengoa oso gutxi hongo die, hainongi kasu inda. Obrak askotan izan. Obrak askotan ditue, teiatu da berria, barrutik gane garbi, dena txukun, oso ongi prestatu da, komunide hortako. Horre hotel bat iteko, sekuleko diru pilok sartu beharko dituzkete, baino edo beste zertako. Baino komentu izateko ez da deus idea. Aski da, bere pijama eta zepillo ekartzea, eta hori jarri dezken izatzen. Oso ongi dago. Zan duzu konbentoa ustutzen ari diren, da batzu inkluso organoak eta danako paritzen, huitzira organoa paritu zutela. Baina orain ikusten zute burua uste dagoen manorik, ez duela bilatzen ino San Miguel egunean jotzeko? Bilatu beharko diozu emakume horrei bakarro. Bilatu beharko dugu norbait. Bai. Claro, orain esperantza zaukenek lana daukatela. Claro, gazteek eta goixean okupatuko gote. Gazte una baita oso, eta bai, merezi luke behintzatu inkapritxoekin, horako gana karrita. A ber, mira, Manoli, saiatuko diela, animo, ez etxi. Hola, Gerdun, komentuko asuntoa horrentxe ikusten duzuna ba. Bueno, gainera nola eman zera udaletxekin da eta instituzionalki eta errespetuarekin eman duzu bat abestearekiko, lehenko udaletxean dute askotan den duzan, orain berria dago. Hemen, lekun berri biekin ongi. Biekin ongi. Ez da inongo arazorik, ez pertsonalki, ez da instituzionalki. Ez lehengoakin eta ez oengoakin, lekun berri biekin ongi. Gero, bueno, 10 udaletxe ditu, gurazen alden. Bai. Eta nik esan dut gehienekin ongi. Tipos batzutan egoten die, kontu konkretuk ez, urbanistikoak, baina, bueno,
nik uste nahiko ongi gehienetan moldatu ditugula, saiatu gera bentsat. Badauzkazu gauzak hemen Nafarroan hasiak eta orain Donostira joan ezkero beste esku batzuetan jartzen dira, edo ez da hain bi alderdi egiten Nafarroa eta Donosti, bai, bi apezpiku eta bi gauz desberdin izango dira, baina zuk aktuazio bat beste dezakezu hemen Nafarroan babeson bat eman, edo bakar batean beharko dituzu hartutako obrak eta gehienak elizetan da eginak, egu dituzu gehienak, baina hor beste batzuk ardura hartu beharko dute, zuk hasitako gauzon batzuk, emango dituzu seinalea bestei, ez? Bai, hori da, ni behintzat beti kolaboratzeko prest. Aholku bat, zeo zer egitea, honoretekin hitz egitea, hor balin bada, beti gutxen, nahiz esartuko. Eta beti pres laguntzeko. Hoin banitun, egia da, teiatu dezen egin ditugula, urte hauetan. Azkeneko 11 urte hauetan, 32 berritu ditugu, 32 teiatu. Lehendikan erromara joan aurretik beste 4 ginen ditun, eta orduan, alde hortatik baino, falta die. Hauten banun intentzioa, ailiko egiteko eta usteiko ere. Eta gero gaintzako ere hor zegoen da, hor banitun proiektu hoik, urrengoa, alde batetik sotilek eta santik zentu behar duen, eta hori de garantia handia da, ez? Piskat badakien mengo martxa, eta beste aldetik berriari de, aipatuko dazkio, ez dakit ingo dituen ez, baina betire hor seitu behar horrekin bai. Apez berria, prinsipio, zeuskeraz, dakinak boialduko dute, hemengo girokoa, ala beharko dute. Oan Martillak badabila esatu dute, baina, temporal izango da. Hori da, bakazioetan. Frailia da, eta 10 egunetako torri da. Martillan euskara gutxi jote. Bino, honek baztu narako ikasteko borondatea, ikasiko pixkoak ikasi. Zu joatekoan Santi eta Sotil eseiko dituzu eta sermoia ez, baina aholku bat beste emango izkiezun, ze bidetik nahiko zinumen segitzea gauzau, edo beha utzeko diozu handik aurrea etzea sartuko gehiagiotan. Nik uste asko itzegin degula, baina kasu konkreturen baten, iritzia jakinei balin badue, beti nik esango hiet, nire iritzia, baina egia da oan ja aldaketa badela, ez? Beti ez da erreixa izaten, oain arte eamandakoa hola nahi ustea, baina, beste eskuetan utzi dira eta... Eta ez duzu bildurrik, 25 urtetan hemen alago indarra Nafarroan hartu eta orain han bezpikoak estiman izango ditu, baina herria esango ditu di, oan berriz merito gana eta beste 20 urte beharko ditu. Hemen Gipuzkoan merito bai egiteko eta urtea, ongozazkizu. Bai, hori gerta daiteke, aixa gaina. Ezki izan du bai zinen zu, amezketa, Zumaian, han eta hemen, eta izango zinen apezu bat, gutxi gora bera oso izautuan, ez, eta horrela, baina, telebistan egizeak, gratian ere bai, eta, seinale estiman daukazula, eta, zertan jarriko zera, ze apaiza, nonko katuko zaitu? Hoendik ez dit esan parroki konkreturik, ez dit aipatu apezpikuk. Berak esan dikena, nahizula bat tribunalen, eta patrimonioko kontu batzutan, da holako zea batzuk, baina aurreneko gauze inberdet doktorado bat, erroman. Orduan, nik ja, astelenen klasea duketa. Astelenen ja, goizean abion hartuko dut eta abion ez joango naiz, klasea, erroman, zuzenean klasea. Astelenen, eta orduan oain ingaitut doktoradoko kursilloak. Zenbat emango izu horrek? Otsaila bitarko dutxara, urtarria otsailirako nik uste bukatu izango diela hoik, eta gero, haber zer dion apezpikuk, baina ideia printzipio zan, lehenengo 4 hilabetekoa erroman ematea, eta gero Gipuzkoan, hastea, beak eskatzen diken parrokin, Donostino. Eta, buen pastori balbeatuko izu. Ez da, badaude, premia. Hombre, zuri ez dut uste, ez dakit, txikia, albizizketara emango izen nire gapaita, holako doktoradoa, holako erromak, holako esperientzia, holako hizkuntzak edazkizuna pilo bat, eta holako jakinduriko izona eraman nahiko diote desente karguak, pentsatenik.
Aber, bueno, ikusiko dugu. Oain pixkat hori esperoan nahu, esan ziken, bueno, ekipoakin da ikusiko duzuela, nintzu du premik eta gero aipatuko zidatela. Baina nola, aurrena erromanan joan, ez dute presazkoa bezala ikusten. Aurreneko lana izango da, erromana bueltatzea gero, egia da tesik, eskatzen du 3 urte. Enaiz horta bakarra dedikatu izango, baino bai, nola baiteko libertade pixkat utzi behar duela inan izateko, oain daramagun martxan, ez da posible tesi bat ala moduzko egitea, ez da, behar da libertade pixkoa tarteka, aste bete joan erroma, liburutegitan sartu, edo, eta pixkat behar da hori. Oingo Aita Santuaren traiektoria izateko, bio Perun izan doa zeate, hoi baduzu bi hori, oan ja inbehar zuri apezpikoa, ja hortxe gero Aita Santuara iristea. Urtetan ikusi, Aita Santu izatea iristekotan, kasi da behandu niko, behandu. Zerbait pareko ikusiko zinu berarekin Peruko hori da, atko Peruko errealidadeak ukitzen du. Ukitzen du hango elizak, egia da realidade diferente daudela. Egia da, bueno, alde batetik, fedea eta pobrezia. Bi gauza hoik, aberatsak ere badaude, baino, eta fedegabeak bai. Baino ikustezu hori, pobrezia, lehengo modura bizidan jendea, bai behar du da selban, ero sierrako ere oso interesgarria, sierra noan dika mantentzeitua bere hizkuntzek, ketxua eta aimara eta zaitikua. Bino, aiatzen zea, han herri galdu batea eta gehienek ez dakite gaztelaniaz. Ketxua dutxea. Egia da, pena da galtzen nahi dela, gaztek nahi duela gaztelania eta pena da. Baina, eta gero, Lima oso handia da eta oso realidade diferente daude, pobrezia ikarrian. Eta, bueno, hor beak hori bizitu du, beak selban, komunikabideko oso txarrak izatea, zaldi gainen edo txalpa batean, edo kanoa batean da. Eta hori ibili da. Hori dago izan hauan, daun tokia. Hori da, eta orduan, eta han, aiatuko zen, hango erriska hori eta han arrai puske batzuk, eta hango jugitoak, hango zumoak, itiko sonak, eta, bueno, hori hango jendekin konpartituko zuen. Bueno, hemen asko da, endoriza, guretzako jatorra izan duzea, gainera oso zintzoa, oso deitu eta beti pres izan duzea, honea etortzeko, honea etortzeko. Eta beti induzu papera zergatik baizu, harremana sendoa ginen, Jesus eta Andreserekin, ama ostaldetik etortzen ziren, kontatzuz beti zerbait izateko, eskateko izan zutela. Akordatzen naiz, eta Andresek beti preparatzen zen, notizi eta... Bizixio batzen zen, beste reservaizioarekin, da biegola, eta horregatik oso eskertua gaude, baina askotan izan duizunik, aktualidadea egintzen ditunak eta nik erotan ez pentsatzen askotan lotsatu idioten zeratela batzuek apezpikoa dala, ez dala, edo ez dakit karguko batzuek egiten dituzten aiezpenekin edo. Beraien iritzia izango da personala, baino orokorrean harrapatzen zaituzte eta, bueno, behar bada feligresek eta diote kaso handirik egingo eta, bueno, haiek esan dute eta zure beste gauz bat zeate eta hola, baino askotan amorruan ogatzea oheratu, honek hanka sartu, hone iritziz edo sartu opa haude asunto horretan, ez? Bai, askotan, diferente pensatu dezakegu, azken finean gizakia gera, eta guk hanka sartu dezakegun bezala, bezpiku ondi hoike batzutan sartzen duen. Eta pena da, nik uste batez ere, eta komunikabidetan prudentzia puntu bat, ez beti saiatzea, segun zer gauzetan, iritzi ematea, baina kontu pixkatekin ez eta batez ere hori politika kontu balin badie eta niretzen saiatu nahiz da girotu da, baina iritzi pertsonalak ez
nasten ze egin ez. Hori da, gaina kolektiboari ere kalte egiten diozu, olako zu aizea izketa, baina zuetzea, zehozin. Bai. Nahiko globalatori gen kontua. Eta gero munduari zehar, zer esango dugu, zu ere ondu zea, gainera, Palestina, Israel, da denetan irgizea. Eta hor gertatzen nahi dana, terrible izaten nahi da, eta tristuraz beterik gaude danak, eta nol baitza bat ere tristurak hartu ume horien eta jamaz egintzun aurretik, txikizio galanta, orain ume horiek horrela da modu, eta nire terriblea izaten nahi da, eta zu ere espero neago zera, noiz gueten bat, noiz etein bat, asunto horre, noiz izan zaken, baina bi urte ari joa. Izugarri izaten ari da. Bai, hango egoera da, baina biota okarra. Bai. Biota okarra ba. Gero baina entzuten dituzu Amerikanoekin batera dena txikitu, nahi dute etzaile bat inporta, zergatik ziudade berri bat egin nahi dute, turistiko egin nahi dute, komplejo ikeragarri bat egin nahi dute, orduan bat etzaile inporta txikitzea. Txikizi horrek, alde batetik personak bere lekuan bizi zirenak aldeikia ematen du, eta odol garanta ematen du horrek. Eta ez diozu ikusten etzea bate baikor horrengoz? Momentuz, egoera horrek ez duela baikortasunerako zenbide ematen. Egunero bertako parroko badago, parroki katoliko badago, eta parrokoak egunero halako parte bat bezala jartzen du YouTubeen, bere aldun ere beti ez dukitzen koberture, baina saiatzen da egunero, eta bere bizipena nola bizitzen egin, eta ikusten da, behar esatezu, jende asko dago desesperatua, deprimitua, ez da bakarra goseak itzen nahi dela, edo desnutritu daudela, edo bombak ez egiten bat, gainera hor daudenak ere ze egoeratan daude, ze sufrimendua jentzako. Terriblea. Hor kristauak sartu dira gehienak parrokin, eta parrokik askola laguntzen die, eta gehiago hori, baita beste musulmanen ere laguntzen die. Guko hain gurutzetako diru eskea urtero, gurutzen egunekoa, bai iazko eta bai aurtengoa, bialdu ditugu Gazara. Hango parrokira eta... Ikusten behar ba, por cierto, San Miguel ere zure despeira zara izan duzuten, gurutzen eguna, eta zer oso babestuik, oso karin oso jendeak, tratatu izun. Jendeak esan dizudan bezala, bai. Oso nik behintzat, nire sensazioa hori izan dut. Ni horren teatro nintzen, ni Galizien ere bilin nintzen, 10 egun, eta gero abuztuan soporra gazteik duzu, eta oso zaude bene uneroko informazioa hartzen da horrela, Ignazio abuztu dela San Miguel, ni sorpresei garagarri. Batean horrela ez dakit, espero handikan ez da, nolakoik. Erabakia hartu duen uztaila bukaera, San Ignaziotako erabakia hartu da zegoan, eta bi obispo egin da, no? Eta gero publikoa inun Santiburtziune. Santiburtziune esan publikoik bai lehitzen, jarren nun YouTubeen egin bideo bat esplikatuz pixkat, ez da lehitza bakarra, parroko guztio. Orduan danak batera ekasteko, goizetik jarri nun bideori, eta gero mezaga nagusien lehitzen esan nun. Bera, gero postuz izan gauz bat. Dakitelako segun batean izatu zikula balako konflikto bat korritik, eta gero entzun honean gorritiko herria San Bartolomen honean despeide eder bat eman zizula. Bai. Esan non jori, ze polita. Bai. Egun hartan implikaturik ondu zirenek ikusi dituz damu, Nik uste, hori bokatu degula, hori da. Aztuta, nire partetik bintzat aztuta dena, da, baina okertu ginen, eta esan zian batek, ean egite basko. Egun guztian edaten nahi duen, atzeneako kontrola galtzen diaudanak eta horrela bat. Baina nik entzun honean San Bartolomen Ignazio despeitu dia indotore, zen pozama, no? Bai, ez eta hori, oso gorrekin esan nahi nuke bai, hori gertatu dela 14 urte, baina aurten lehengoan entierroak egin etxerrikona, eta geroan delekin guztora, eta batzuk ziren. Zue gorrekin ere harremana desenti izan duzu. Laute, manitu bertan. Pilo bat herri da, 27 ez dituzu egia. Horrela, baina batzuek gertuago. Bizitu naiz betelun, laurtez,
gorrikin, beste 4 urtez, hemen zenbait hilabetetan, gero lekun berri naso. Eta gero lehitzen. Oitan bizitxu. Osea, zu, oitan bezala kokatuta hemen apetxin zea ondu behin ere kasi. Bakarra manitxun 6 hilabete. 6 hilabete bakarra, 6 hilabete manitxun hemen, bai. Eta beteno pentsatzen dugu, lekun berriko apetxa izan dut zara kasi. Beti bai, ala izango naiz, baino, lo, eta hemen egon dutzen, hiru horrekin urtetan, lo, iten horrekin. Betelu eta lehitzan. Bai, hiru itan batez ere. Nola dien gauzak, bai. Orduan horraixe gustatuko litzaizuke jendeak pentsatzea bat zure gandik zein deizu, nola pentsatu behar dugu zure gandik. Ze horrek esan behar duzu nik, alegindu zehala ba, horrekin tratatzen edo... Nik uste nire bizian parte handi bat, tokatu zaidela konpartitzea jendeakin. Urte garrantzizkoa, sasoiekoa, eta fundamentala, eta bostetik berroita marera. Hori da, eta bostetik berroita marera hemengo jendeakin konpartitzea. Cuidado baino. Tokatu zait oso oroitzapen onak ditut. Gauza onak eta txarrak beti gertatzen dira, baina nire oain daramadan, nire erentzia, nire legadoa, nire bizipena da oso positiboa. Oso bizipen politiak, oso urte edarrak izan du dira. Eta bueno, jendeak nik sentizatela, ni oso eskartua nagoela, eta egindako hankasartzekin ere, dano egiteko, eta orduan pixkat hori nahi nuke bizian parte bat konpartitzea tokatu zedela, kasu honetan parroko bezala, aurre, hasi nintzen, seminarista, gero parroko, eta oain jak, berrogeita ez dakitzen bat herritan, sotik eta santik, baina oso urte edarrak izan du diela, netzako asko ikasi dut, baita ere, jendeakiko eta errealidadeekiko kontaktuk baita ere guri eragiten digu. Asko ikasteko aukera izan dut, batzutan ere iritzia aldatzeko ere bai, esan nahi nuke, hori da. Hoita ostute eman ditut hemen, horrek niregan izan duen eragin oso ondi batekin. Apaizak, hori, deno pentsatzen dugu, alegindu behar zutela bat, eta onerako zaudetela, eta herria egiteko, eta lehen ere jokatzen zirena, da musikarekin, da pelotarekin, da txistuarekin, da behin beti gauzak egiteko, eta jendea, gehienak bezagola izan du dira, esan nahi dut, konstruktiboak eta horrela. Gero, gero, Eliza hain handia da, hain luzea da, hain historia du, eskenik, ne beti grazin izan duen, Vatika, aberatsadia eta diru eskatzen dut. Zu baizu Vatikano, nire esaten, baizu Vatikano non dago. Gure herriko eskorretatik hongar du Vatikanora, nik beti pagatxo gatzeit horrek. Orduan, zuek apaintzak xumeak hemen Elizen, hemengo herrietakoak, beti egoten zeate lupa hortan edo, beti zeate kritika hortan berrezala barruan sartuta. Zuek hortatik zeiken duzu, aislatu bizka bat edo, konprensio bizka bat izan, baina askotan injustiziak ere zu beharko zen dituzu edo. Ja, ohituta gaude eta, batzutan konversazioa ateatzen bada iritzea, bestetan isitu da. Baina hor esate baterako aipatu zut, importante da ikuste da, Eliza da gizarte bat bezala. Orduan, Elizan daude pertsona juridiko ezberdinak. Orduan, batzuk eduki dezakete oso egoera ekonomikoki, eta beste batzuk oso txarra. Egia da, elkarri laguntzea eta gandela, baina hor esate baterako gure parroki bakoitza pertsona juridiko ezberdin bada. Gure parroki gehienak oso egoera eskaxak ditzen du ekonomikoki. Nik pixkat hortan saiatu naiz, eta nik uste dut pastoralki gehiegi lortu ez dedan bezala, ez esan gaztek eta erakartzea eta hori ez de lortu, ez dut arrakastarik izan horrekin, baina beste hortan, ekonomikotan nik uste baietz. Lorpen handik ditugula, batez ere gestionatuz eta saskitxogo dirua gero eta gutxiago da. Orduan beste modu batera eta nik uste dut dezente... Behintzat gure Elizak mantentzeko, gure herrian patrimonio handi badie. Elizek eta hemengoa 1300 urtekoa eta... Behintzat teiatuk eta saiatu gure Elizak txurtzen eta pezetxeak ere martxan jartzen
Sarrera hona izan duzu Iruñan, 3F, dira azkeneko hiruak, Fernando, Francisco eta Florentzia. Hori da, egi da. Pues hiruekin, hombre, honekin denbo asko ez duzu egin, baina asko urte desente Francisco González-erekin, pasatuko zinuzien, eta bueno, hor bera tortzen zan, izin min, da bazakin, hemen egoera, eta konprentzibo zan, hola eskatzen zinutenean gauzak eta obrak eta inbeharreko eta eliza eta pixkat abitzeko eta, klaro. Bona, dena eskatuko dute, Nafarro guzia eskatuko du. Bai, guri laguntza gutxi eman digute, oso gutxi. Baina, ni bintzat, saiatu naiz guk genitun medioakin lan egiten. Bai, oso gutxi eta lortu duzu, oso laguntza gutxi eman dizkibita. Obispadotikan oso gutxi lortu dugu. Horre, Francisco bere ondokoena, zeukan izan gure batere aldekoa, esateko modu, eta bai, guri ez digute gehiagin. Zertan zentratzen dira, politiko igual beti izaten bezala bai Ribera aldera, edo gehiago templo lehen asko elegante bat direnak, edo onposo hau direnean igual berro da diru asartu eta oik errexago pitzen duen, baina oik askotan ere diru publikoa tartzen duen. Baina esate baterako, bai, hor igual obispadoan, segun zein, segun... Aurrena saiatu esan, portzentaje bat emango da horretako, beti ez da saiatu portzentaje hori, baina behintzat... Saiatu zeate behintzat. Gure saiatu gara, eta ni alde hortatik oso kontentu nago, nik uste dut egoera hobetu dela, eta etorkizuna daukagula alde hortatik. Hori landu barra daukagu, bestea pastora, baina alde hortatik etorkizuna badago hemen. Bueno, da agurra hundia, datoren igandean, eta hemen ekiokazio pixka heldu da, hemen aste honetan iritsi ziaten, eta uste ginen txikiak jote zen, Katxagorri edo elkartea, eta izaren entzela, Baskaria, izaren entzela, Batistek eta Manolik eta beste, nondik horrela beritsi zaien, baina ez Katxagorri da. Katxagorri da, nik bintzat, lehenkoan ampliazio egin, hartu ginen, 110-rentzako, eta mai batzuk utzen ditu bazpa ere, igual beste baino, lehenkoa joan izan, eta dena reservatu. Mai guztik. Denetara zenbat izango dira? 140 bat. 140 bat. Esan zitzen, lehitzeko dugu kolaboratzaile bat, esan zitzen bai, aldatu Katxagorriko hori, reserva, 110-rentzako hartu ginen, eta pentsatuz nahiko izan zen. 140 bezala zeudela, eta ordu eta hoi pandel urtean intzinuen, Baskaria gertu gola erizan ibiltzen diren, eta aurtengoak gehitzen zaio zure agurra, esan dite, sentimentu hori, ideia zen, itekoa berdin. Berdin. Ni joan edo ez joan, igaz euki ginen Baskari hoi, inginen ekainen, eta oso gero poliki sortu zen, etorri zen, batzuk festak eta eukitzen zituen, da oain gertatu da, guiziko, baina etorri ziren asko, laroit bat, juntatu ginen iaz, eta oso gero poliki, eta aipatu ginen, hau urte bimarko ginen. Eta horregatik gauten ekaina harrapatu ginen ez ginen moldatzeko modurik, esan ginen, urri aldera ingo dugu. Eta hor nik ja erabaki nuelarik hau esan, joan aurretik ingar dugu. Eta horretik irailaren 28. Daniel euren erroman egon behar duzula. Hori da, nire intentzioa, nire horreko intentzioa, lehen erroman hasten ziren klasek urrin. Eta nik pentsatu nuen, hasiko dira urriaren bostean. Pilare kondoren edo jongo zinala igual. Ez, urriaren bostean dukan burun. Orduan pentsatzen nuen, Baskari hori egin, San Miguel egunean meza eman, Uitzin eta Arriben taula, eta gero ja abitu. Baina, hola tokatu da. Aurreatu behar. Aurreatu behar. Horren 29 jaban noa presaka, eta ezin izango dut Uitzin da zean meza egin. Ongi. Bueno, horrela, bat izez esaten ziren, konfesatu inbergok, hogei geztuk izango, horrela frente hote egin data. Hombre, ni pentsatu horrela esateko, zerbait gaizki egin diogu, hemen irrati honetan inazio, zerbaiten sarera txarrik edo beharreztan ikutxu tokirik, nik denetaz oso argia izan du nahiz beti zurekin, pixka kaleak esaten zuna, aktualia da gaintzen zuna, eta zude bai izan dutela beti gauz guzia irantzuteko. Hori izan du da gauzara arteia eman behar da beti denetarago. Nik behin ungu hande bigazkeri nola etorri zinean honera, eta nire galdera bat.
egin dizun harridura, jonen nola galditu dik Ignazio, baina Ignazio, non da berrespetoa gizon honek horra batetzeko. Baina asko zeo baita argitza. Nik uste baietz. Zua irosatea izan duzea beti, alderdiotatik, hitzarekin, hitza da, zuen garrantzi handienetako bat, dudaria behar paiza batena, eta horrela lortu behar da. Ez da, isilean, ez da, isiltasuna, ez da, izan. Nire hemen oso guztora du naiz, errati honetan. Bai. Oso guztora. Nire tokatu zaite, komunikabideetan dezente, zeite, hau da, etxean jokatzea bezala. Hori da. Orain ditzango diako meri. Ignacio, sotil urdurixan magartzen da, hemen komanekin dietan. Eta, claro, hemen urdu erdi batean erraztasun horrekin aitzeko horrengoz Santiago, pues, zango jo bere arazoak. Urrengo bat zinditu dan, ikusiko deo. Bueno, pues esa, araiz betelu larraun, leko berri badakiz gure laua jarra gauze dirala, justo zure iske bat ere bai, zuke gero ja, bueno, berroita 6 zinetara eta orain berroita 7, Aizaroz jokatuko duzu indarrakos kontzekoa da? Bai. Bueno, Aizaroz parroki bezala egoten da zeakin. Bai, Arrarasekin, ez egoakin markatu, egoa Aizaroz, parroki bezala. Baino, bai, gero azpiroz lezaeta, bezala kuskatzen baditugu, pues, nagoetan zazpi horregatik. Dela biruilete kontzepu egin dute berriz ere atzea iraizoz, baizu iraizoz zatiko eskorrak gelditu zen, kontzepu jendu zuten, udaletxeko gestora batera joan zen, eta orain jak, aspaldik handako eskorra, baina tramite burokratiko gehien hasi dute atzea desente, eta orain egin dute, eta uste non beti berrita zazpiaren hori. Bai, bi modutara uren daiteke, ezarotzekin edo bezetakin. Bida, dietara. Bueno, zure agurra ere, laua jarauko zure gure maite dien guztien zarako, denei askotan nahiko zea esaten, baina, nahi duzun moduan mitzatu. Bai, eta oso irrati polike da, onkigarria, hemengo zehau, eta entzule asko. Araitzen entzule asko. Asko, bai. Beti araitzerako oso gustokoa izan du da, herriaietan eta araz esaten du. Asko araitzen da, eta hoxe, nik lehen esan dudana, eskerrona, ongi danak ongi izatea espero, eta ez degula kontakturik galduko, enuke nahi bintzat. Ez da lehen bezala izango, baina deino beste azaltzeko intentzioa eman hau, eta bai. Pentsatazu iotzen balen bazara gora ere, joango bera, Etxe, aztuko, xumean ere gurekin zinala eta goian ere gurekin ego zehala. Inazio gora ingo du, Ez dakit. Zarsoreko zaude, osasuna landu behar dizu. Zaitzen duzu, kirola egiten da mandezele gortuza mandatzen. Elikadura beti ona eta kaso ikera garri, Beti ez dakit. Baina, beti gorputza bai. Hala da, osasuna harrarekin. Gauz asko onak egiteko hendikan urte asko dauzkazu, gaztea, alderdiotatik eta zuen munduan gaztea zera oso hendikan. Bai, hori da. Apez izateko gaztea. Beste ezertako. Berritamarekin, gauza osko egiteko, eta hortxe egusiko behala bidean eta suerteriko berenak. Mila eskerrek, guztikatik eta bixe. Agur bero bat. Bueno, Ignacio. A ver, asko.